Benetan ja ibilbide batekin bertsolari jentzat, bat txapelketak akaso ez dugu hainbeste marketan urrengo laurtietako plazetako ibilbidie, baina bai egize da pertsonalki, naiz eta gero txapelketako saioan emaitzarik ez ikusi, benetan hain badozu lan bat txapelketie prestetako ez unai dozu zen gauzak lortzeko, ba urrengo laurtietan igerten dela, ez da, azkenien lanketa horrek, zukurte betien egin dozu zenak, ba hor gelditzen di, ez? Eta landu dozun dana, ba zugaz daroa zu hortik aurrera ingo dozu zen plazetan edo saioetan. Ni txapelketan gelditu nintzen kanpoan, peni hartu neban, ze danon joaten gara txapelketara zeuzetarako, ez? Ez kanpoan gelditzeko. Eta pena hundiz hartu neuen, baina pena horrek irauzten, ba, umieri esaten jakien moduen, lo batein arte. Urrengo goizien beste modu batera ikusten eban dana. Eta arrezkero ikusi dut txapelketan maila hundize dauela, broma gitzi egon direla, zan gurot, jenti ebenetan prepareute joan dela, eta guzte horiat ikusi dut dana, guzte horiat jentiek ze lanketeroan duen, gai aldetik, ikuspegi aldetik, posizionamentu aldetik, eta batez behar ikusten dut dana da, ba, lehen edo gure lurraldetako txapelketetan txiripak balizo dabela, ez dakizelan esan, ez? Ba, bueno, ez da superpareu biherko zeunken moduen, baina egun hon batek balizo izan dutzu. Nik uste Euskal Herrikoan ja gauza horrek ez da bela balizo, eta ba, bertzulari batzuk esaten abenak ez, ba, aprobi eiken bainoen ator, grazize eiken bainoen ator, ez dakizerre eiken bainoen ator, ba, iat oso sinezgarri ze eiken, zen mailiek beste gauze bat esaten dugu. Eguneroko gai horrek, oso normalak iruditzen jakuzen gai horrek, sartunde elementu desberdin bat, beste gauza bat bihurtzen die, ez? Eta nik uste dut hor, babai egon dela ambiguedade bat, eta hori ez da txarra. Hori ez da txarra, ze horrek aukera bat emoten dutzu bertzulari zeri, gure badeu garbitzen egoteko edo ez dakizetan egoteko, eta gure badeu bizitzaz eta eriotzaz pentsetako. Hor, bertzulari zen eskuetan gelditzen da, bat edo bestien aukera. Orduen, bi aukera oso desberdin dire, eta bizek dauz gaizeri lotute, baina oso leku eta bi apuntu diferentietan ipintzen zaitue. Orduan, bueno, nik uste dut gaizek eukida bela ambiguedade hori. Zabaltasun horretan, ba, egize da, batzutan esaleike, ba, bertzolarizek enbida bela diskurso bat, eta igual ez da ben bier. Zan dut lehen, azkenien bertzotan eike oso gauze basikoa da, oso simplie da. Gai bedeko zu, bost segundu deko zuz, eta rimeute bota bihar dozu okurritzen jatzune. Nahiko lan da, ez? Diskurso bat eken hasi barik. Baina ez daigun esan, gaizek ez da bela emon, diskursorako, filosofiarako, egazeteko, ze emon dabe. Beste gauze bada batzutan, bertzolarizek azten gara, egaz, eta txartu eken dugu. Bueno, bertzolaritza, zuta begintza, kasetaritza, on alde batetik lotute dauz, ze zuk bertzotan feedbacka nahi dozu, publikoagaz konekteu nahi dozu, publikoari zeo zer komuniketan zabiz eta kasetaritzan bebai, ez. Ta ja, zuta begintzan sartze zarenien, zuk astero, egunero edo toketan jatzunero plazaratzen dozune zure eretzize da, ez. Munduen gertatzen diren gauzak, zure inguruen gertatzen diren gauzak, zure arabera, ez. Eta bertzotan, zorizionez edo zoritzarrez, zuzara bertzotan egin duena, eta nahiz eta zuri gai bet jarri rol bat ekiz, zuk aukeratzen dozu, gai horri nundik heldu, edo rol bat hartzen dozu nien, rol horreri zehaztasun emon, ez? Zure asko dau zure eskuetan, dana ez, ze bapatien da, eta bapatien egin dugu aldugune, baina gauza asko zure eskuetan dauz, eta artikulu gintzan ben ikuste dut baietz. Horregat ikuste dut garrantzitzu edala, bueno, esango dozun hori seguru eukiti, eh? Osa, ez dut esan nahi errezoi edeko zule seguru eukiti, eh? Baina, bueno, zuk publikeko dozun hori, kanteuko dozun hori defenditzeko gai izeti, eh? Edo zein edo noren eurrien, ez da behatuko dutzen edo noren eurrien, eta bestela, ba, hobeto dala gorde, ez? Zalantzaskoak diren gauzak, zuk behar giezteko zuzenak, batzutan hobeto da gorde eta etorriko da argitaratzeko momentuet.
Nik uste dut guri galdetzen jakunien bizileike bertsolaritzatik bakarrik edo bizileike literaturatik bakarrik edo bizileike ez dakizetatik bakarrik, ba nik uste dut herri honek enbiko leukela refleksio batez. Zer nahi dugu eta nortzuk nahi dugu herri hau eraikitzeko? Benetan nahi dugu euskarazko egunkari bat goizero? Eta benetan pentsetan dugu beti egon mirabela prekariz eta egunkari horretan lan ingo daben kasetarizek? Nik uste galdera guk errebote ubier deutzegule herri honi, ez? Eta zertara dediketie nahi dugu jentie. Eta nik ez dut isenik esango, baina nik ikusten dut bertzotan egon direla eta dauzela. Eta idazliek egongo dire, baina bueno, nik ezagutzen duten gremisua holandeitu albaiako bertzoena da. Eta kasetaritzaren ezagutu dut urte askotan. Eta nik ezagutzen dut ez kasetari batzuk eta bertzulari batzuk, herri honi aporteu deutzienak, edozein alderdi politikok 50 urtetan, baino gehizau, euren bizitzako momentu klabe batzutan, ez? Eta pertsona horrek, kondeneta dauz, prekariedade absolutuan bizitzera. Nini galdetu aldiat, bertzularitzatik bizileike? Ba, erantzune simplia da, nik gaur egun dekotezen plazetatik eta ez. Baina, bueno, nintzen baita bertzularitzatik ez bizitzie, ez da... Ez da grabie, baina beste pertsona batzuk bertzularitza utzetik ez bizitzi, baina ez da oso grabie da. Oso grabie da, ze emonali izango leukie askoz gehizau herri honentzat, eta emoten dabe askoz gitzia. Orduen, nik galdera hori, mila bider erantzun dugun galdera hori, errebote egingo neuke, eta esango neuke, aber, Euskal Herria, Euskaldunak, benetan nahi dozu euskarazko egunkari bat, benetan nahi dozu bertzularitza, benetan nahi dozu bertzularitzek diskurtso filosofiko, ideologiko bat eukitie, benetan nahi dozu goi mailako literatura, benetan nahi dozu esaten dozuen dana, ba, goazen pilak ipintzen eta goazen gauzari euren balizioa emoten.